Iritsi zen Pentekostez eguna, eta
guztiak Espiritu Santuaz bete ziren, eta hizkuntza hartzean mintzatzen hasi. Bakoitzari Espirituak ematen zion zen. Bazen egunetan, Jerusalem urrunkak Jerusalem asko, zenukean diren herri guztietan. Otzuna entzun zenean, entzun dukean zen, eta
Astearen lehenengo eguneko egunabarrean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak, ateak itxita, furutaren beldurrez, sartu zen Jesus eta haien erdian zutik honela esan zien, bakea zuekin. Hori esan da, eskuak ikasleentzat erakutsi zizkien, eta ikasleak osez beterik gelditu ziren jauna ikustean. Jesusek berriz ere, bakea zuekin, aitak eta ni bidali nauen bezala, nik ere bidaltzen zaituzten zuen. Eta hori esanez, aizeman zuen haien gainera eta izan ziren. Har ezazue Espiritu Santua, zuek pekatuak barkatzen dizkiezunei, barkatuak gelditzen zaizkie, eta lortzen dizkiezunei zuenei, lortuak gelditzen zaizkie. Jaunak izan. Zerida baina, gaurko elizkizun honetan izan ere. Behin eta berriro entzuten ari gara Espiritu Santuaren izena, baina oker ibiliko binateke. Testamendua Pentekoste eguna eizu zen. Espiritu Santuaren jaiarena pentsatuko egin. Elizak, ez baitu festa berezirik ospatzen, Iluntasun Santuaren hirugarren pertsona honeko honean. Espiritu Santua ez delako kristauentzat egun bateko zerbait. Espiritu Santua jai guztietan, ospakizun guztietan, gure kristau izate osoan sartuta dagoen errealitate batean, betiko eta betiako errealitatea. Eta gaurko jaiaren eta ospakizunaren magia zera da, bakarrik ez gaudela ospatzea. Gure artean eta gure baitan ari eta bizi dela Jesusen Espiritua. Hauxe izan ere, lehenengo ikasleen esperientzia, bizia zehar aldatu zien esperientzia. Asko aldi honetako evangelioetan, gela batean biltzan beruta kalera ateratzeko beldur lur jota eta moralki ondolatua ikusi dugu disipulu talde hori. Baina ikasle horiek hain zuzen, batean bizi izan zuten esperientzia bat, bizi eta berri batera esperientzia. Gizon emakume eta emakume horiek beren ametsa egia bihurtu zela sentitu zuten, eta guan eta ziurtasun osoz aitortu ahal izan zuten Jesusen Espirituak aldapatua zeudela. Beldurra adore bihurtu zitzaien, linguistiko eta kontzeptu beziak dezaketu, eta horrek kontzeptu guztietatik etorritako
Collegati al suo corso 3 di
Josef Maritzen, emazten margarita ezte, eta zera daba Fernando eta Zuzure. Amiga Kamara, Koldo Lorenzo, Regida Alaro, Imano Kulara, Mila Barrena, Carmen eta Mariani Bezetzenez, Mila Abon Abon Zitianetua, Patxi Barrena, Jesus Arrieta, eta Pepa Gala. Era berean, izango gara, errupizak izkitu arren, guztio betiko bizia egin ezagu. Zure zerearen edo Mariaren eginago batzuarekin, ahertzena Jose Santuarekin, apostolo santuekin eta gizaldi guztietan zurean izan diren guztiekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesukristo zure zerearen bitartez.
Denok gaitza